Ongi etorri berandu gira, Ernai gazte erakunde berria martxan da joan den asteburutik. Izenaren esan nahia zein den argi ez daukaten entzat, Unai Break ikastaro labur besain zehatza eskainiko digu. Mi esker Gorka eta ongi etorri ikusentzule maiteok saio honen beste emanaldi batera. Gaurko ikasgaia, aditza duzue Ernai, eta ez jende askok uste duen bezala, Sagardotegiz eta Ernaiko militantez betetako herri baten izena. Eta hauxe izan da guztia gaurkoz, datorren astean itzuliko gara txit eduki interesgarriekin. Kas, edari bati buruzko mitoak 5 puntutan. Mila esker Unai, antolakuntza eredua, lan ildo politikoa eta beste hainbat kontu aspergarri azaldu dituzte, baina benetan interesgarria Ernairen logoa da. Bezagun egiten zait, sartu berriro. Agian kolorea pixka bat aldatuta... Eta ipinio zu begi pare bat. Eta bainu jantzi bat zer iruditzen. Hostia! Ernai Patrik Izarra da! Behin aurkezpenak eginda, Ernairen bulegoko telefonoa jo eta jo aritu da asteburuan. Kaixo, jarrai? Ez, Ernai naiz. Egunon, aikazara? Ez, Ernai naiz! Haupa, segirekin, mesedez! Ez ez, Ernai naiz zela, joder! Ernai kukatu egindu logoa marrazki bizidunetan oinarrituta diseinatu dutenik. Eta gazte antolakunde berria aurkeztu ondoren partaideak Sagardotegira joan ziren Bob Esponjarena egitera.